De cuestionis. Euskal Herrian piraguista oso onak dauzkagu, baina hauek bezalagorik bakarri mat. Baute dago. Kostako piragua. Orio, egurre! Oida, gure Ibarra Gorezka! Da nitzat, vamos, deixan da, aste buruko gauzaik honen egudabarik. Bai, nik baita, nik eneukan egin da, eta gaina uste, eman zaigula uste gina baino hobeto. Oso, bai. Da, sentsazioa zen, nola, abantzau itezen dula, eta momentazo janirek ematezula, bakitu bat ezun, patotako puesto bat, hor, gelitzeia ba, hor uran tertian ora, tapatuta bautako bat. Paquete de burre, vamos! ¡Champion, vamos! ¡Venga, equipo! Oño indabe, primera indabe, baina kaina... Kaina izango hemenik aurkare baita, ez. Aste burua ez da maitxun gugaz jatorrak, zeus jatorrak, eta... Sufrituko zuen pixkatu handikan. Hasieran petatzen genuen komeriak ikurtula, baina goazera pipa. Hori jokua daketeiko izan da. Ezin gino faiatu, hombre. Ondo hilia. Kostako piragua honena, sin duda. Hombre. Arraunean ibilita, jarra besua mutillas. Aitorrek laundu jo, honek harri jo, da... Ez daude kejatzeko. Ez. Oso esperientzia ona, gaina tokatu intzaite begiraleak o monitorearekin da super gustora, gaina berak eman dizkite kontsejuak eta hola zelan egin hobeto. Behin sartutakon ja, errezan intzait, ezakit. Eta ez zegoen aizikin ere ez. Azkeneko kristolan me pasa dut, azkeneko utzako oso libertigarri izan da, así que puta daundik ez da izan. Bona, nara, earki biliza, ekarri jazu gaina ramo polit bat, izkigabe gainea. Pixka guztietan zen. Ez esan. Ez, ondo zean. Aprobado. Piragua. No, ez. Bate grazik ez. Niri bai. Vale, kontuak eta dituzu ez, gehoz zetortzeakan. Ibarrako erregina. Demos. Tiki. Arra jotzen naiz ez gainea, Tiki. Bera zaterrak! Paketes. Hau ebila paketes. Baitzea. Hau egu gabezia ez errez. Hau paku. Eta bukarra. ¡Champion, egurre! Kostaldeko batentzat eta gainera, kostaldeko arraunlari batentzat ze izango da piragua. Batez, ez errez. Kostaldeko kresala hor dira. Kostaldeko piragua izan zan, Eta horrela. ikua da hori jokua. Bai. Garrote. Honena nor ez zuen artean, kuadrillan, piraguan. Badanak kriston ondo moldatu gina. Ondo, hiliginan danak. Osea, bai. Pentsatzen genuen baina asko sobeto. Orduan orain denain polita balima da, ze nahiago, piragua edo zaldia? Piragua. Piragua. Ez aldeia nahiago. Ni piragua. Naomi begirale batekin edo monitori batekin, hain duzen ez da? Bai. Nik igeri. Guapoa. Ez dute zer esan, ez dute zer galetu azken. Esan tipua. Vale. Baina super jatorra. Bai. Eskerrak. Aitor, Esan. zu igeri ere, bueno, Si, kriston ondo Hainbeste, pasa enon. Be bezaino ondo pasa enon gu. Edo gehiago, Ez bezalala. Edo gehiago, Edo beto. Etzol, zigorra. A ber, nire etxako esan izin zigorra zen nire berriten guzturen, hau, eta guzteiatan bai txalo handi bet eta bai berezi du daude, bai leirek eta bai anirek, ze hasieran enauzen ikusten kapaz gai egiteko. Eta hori bai postu dozten neuren taldekoa izin eta asko postu Nik doztien. zordo gauza, pasan iban asko sobetokak garbitzen piraguan baino. Ez, ez da, zigorra! Ez que gaina, guk ez genuen zigorrori ipin, eta bereiak gu zigortok egin du. Bueno, badakizu egun hauetan gure bi kuadrilla hauek, jatorrak eta satorrak, bananduta izan ditugula. Eta batzuei tokatu zaie besten morroi lanak egitea. Kasu honetan, Aitzol Naomiren morroia da, eta lehendabiziko egunetik ondo ez dira modatu, Bai, holan egon behar zara, porque eukiko oso nahiko txarto honekin. Ez dut pentseta. Musiko ego. I, aloro. Nahikoa dekot, No, benetan nioz. nahikoa dekot, patatera bat aguanteta. Posik, pestea edo zein aldiatan tokau, tokau eta Naomi. Txarra, ze handrak egiten hori genio, osea... I, ez que zara saiatu behar nesanak. Osa, bete behar ditu. Tingo, baina saiatuko naz, zuk esaten boztezu barre eta nik espadakitite, baina saiatuko naz, Jarrera horrengoz ona dakoz. Horrengoz. Ez da, ez da gustatzen gauza bat berataz, sino que agian nini izateko eragatik,
ez nazera oso kompatible horrekin, o izan daiteke olako. Zona Itxol, gaurko oso ondo portatu nintzea. Bai, Hala ere, nahiko nahi izan naiz, bakarrik esan dizute piragua igotzeko furgora. Bueno, Ondo portatu nik behukin notu da izuri putadatxu betiteko, baina esan doztezu ezin dala hain, ezin dala kanoa bolkau. Eta hortik librau zara, hori bai esan behar dutxut hemen. Zintxoa iziteko, morro janaz eta zintxoa iziteko. Ba, eskerrak. De todas formas, min egin dozu, ez? Bai, ez dut ikusi arribet eta golpe bat emon dotxet eta indote herida... Gixajoa, baina hobetu da. Ondo nau, txarra bada zuri aguantetea heridea baina. Geratzen zaizuna, majo. Eta horrea tortzen basanekin, gaizki, Ja, ez doztu bezako zerrez. Ez da gixajo, ez da zerrez. Ale, hor konpon zuta zure zauria. Ale. Venga, ondo ibili, agur. Osa, ni plan ez mau zaurian. Txarragoa zu aguantatza zauria baino. Ok, ba, venga. Aitzol, hemen leku sobrante bazeok. Jaituko, biok. Osa, ni superron portatu nintzen berakine. Jarrimen, kambio. Hola, morroi. Morroia zu. Orduan ze pasa da, Naomi? Ez, sin más. Ez que hazte dinan, gelanarekin, koltzoiekin, gehoia, odako komentarioak ateatzen dani. Ez que zugure Aitzol, jo. A ver. Hasi eta segituan ezagututa berehala ze komentarioak, patatera. Nik bere astot ezetan, ez? Badakit Gasteizekoari pataterak itzan dutxela. Ez nauen esan, bera minduteko, ez? Horregaz. Badakit jodidin dutxela nire jokaerak, eta, bueno, ikusi, ez? Ez dakit. Hemetik aurrera espero dut bebai, ez? Hain jokabide txarra ez ukita, ez? Txokabin gara, argi eta garbi ikusi da. Jokabide txarra nor? Ez, jokabide txarra ez. Igual nik eukindo da zen jokaerak, berari etxakoz guztau, adibidez. Hala izan da, Naomi. Bai, baina... Ez jokabide, jokaerak formak edo, ez? Ja ez da jokabidea garri, baizik eta zure pertsonalitatea eta niria ez dira oso kompatibiliak nik uste. Oraingoz, horrelako impresioa hartu dut, baina, sin más. Ikusiko da, ber. Vale. Bai. Hala ere, morroi bezala balio dizu edo? A ber, egia esan ondo portatu zen zentzu horretan, Baina ni ere ondo portatu nintzen da, ez nuzuen eskatu zerrez. Ez, osea, bera bezan portau txarto, ez tozten exigidu ez dakit beste munduko gauzerik, eta horti partetik, nik be, holako erantzunek eukin hau zen, ze hori, ez tozten exigidu gauze bat iten, edo ez tozten behartu, ez? Eta batez be, nik be, txintxetea guztetan jata, baina txintxau gauze bat eta moska dago beste bat, osake, txintxetea guztetan jata, baina ez moskeetea. Orduan, ondo enteratu bali naiz, rollo ona eta... Bai, momentuz bai, ez da hori, enkontronazo bat edo beste bai, baina hori ba, normala. Listo, hortan orduan. Bale, Aitzol, eskerrik asko. Bale, zuri. Zure lekura.